oso lan, elkarrekin lan egitea, elkarri laguntzea oso era ona iruditzen zaigu ba komunitate hau eraikitzen hasteko. Hemen egongo da Alduntze Eskola eta hori oso importantea da, ze hor lan handia dugu egiteko eta hemen garatuko ditugu hainbat programa, bai elkarren artean formatzeko ere, ez da izango bakarrik kanpotik etorriko zaigun formakuntza, guk guztiok badeko gu ere zer erakutsi eta hori oso importantea da, norberaren norberaren ezagutzak komunitatearen komunitatei eskaintzea, ez? Espero dut izango dela herri honetan emakume guztientzako lekua, tokia eta horretarako programazio polita prestatu dugu eta jarraituko dugu prestatzen behin organo guztiak martxan egonda eta bai, neska gazte zein nagusi espero dut gustora etorriko diezela.